Konta idazu, haizeak esaten duena, aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Heidi etxera. Mesedez, ez duzu zertan horren bizkor joan. Andreño, hementxe da, bagoi honetan. Igo. Esertzaitez. Hori da. Ederki. Killo. Emaidazu saskia, maletekin jarriko du. Ez, nahiago dut neukeraman. Hemen barban amonaren ogi zuriak daude. Ogiok seseman jaunaren etxera etorri zinen eguna dakarkidate gogora. Halako batean maitik bat hartu eta ziztu bizian eskutatu zenuen. Konturatu zinen? Bai, noski, Andreño. Handik aurrera etxea erabat aldatu zen. Katuak, xaguak. Gaixoak denak bota zenituzten. Ze egingo genuen ba, pena handia eman zidan. Pasatu da hori guztia, etxera noa orain. Begira, bagoaz. Ziur zaude trena alpeetara doala? Bai, jakina, zaude lasai. Mendira goaz? Egia da, benetan goaz, etxera noa? Ordua da, aita. Heidiren trena orain jaterako zen. Bai. Heidi, oso urrun zaude orain. Agur, Heidi, agur. Agur, agur, Clara. Agur, Ramonatxo. Agur, Frankfurt. Agur, basoa. Bazkaltzera joango gara orain. Gaur goizetik ez dugu ezertxo ere jan. Ez zaude goseak? Bai, goseak amorratzen nago, Sebastian. Ondo dago hori. Oso kezkatuan nengoen da. Aspaldi honetan ez duzu ganoraz jan. Nik asko estimatzen zaitut, Andreño, benetan. Izan ere, zuk aurka egiten zenion, aitortu beharra dut hori. Sorgin horri buruz ari naiz. Denok menderatu nahi gaitu. Kontxo, oso gozoa dago, ardoa. Ez duzu pixka bat gehiago jan nahi? Aizu, Sebastian. Zenbat denbora egon beharko dugu trenean?
Ez dakit ba, bidaia luzea da. Zenbat ordu irango du? Gaua tren honetan pasatu beharko dugu. Eta gero... Beste bat hartuko dugu. Orduan noiz iritsiko gara? Kontxo, horren besteko gogoa duzu mendira iristeko? Ai, antxego nahi nuke orain. Iritsi gara, Sebastian. Sebastian! Mesedez, ez zaitez horren presaka ibili. Hori da gure trena? Zaude lasai abisatuko dizut iristean egizu lo pixka bat, Andereño. Gertu gaude? Ba. Andereño, bi geltoki pasatu eta Maienfelera iritsiko gara. Begira, Sebastian, mendiak dira! Ederrak dira, bai. Itzuli naiz, Pello. Itzuli naiz, Aitona. Maienfel! Maienfel! Mendien usain gozoa, aupa! Itxaron! Itxaron, Andereño! Ur pixka bat edango dut. Freskoa dago, ura da Dorflira doan bidea. Guazen, Sebastian! Ez zaitez horren bizkor joan, nekatu egingo zara. Naiz nekatuko! Itxaron, jauna, mesedez, zera mango gaituzu? Dorflira zoazte, eh? Bai, jauna, zeuk eskatzen duzuna ordainduko dizut. Ederki igo zaitezte, 20 minutu barru antxe izango gara. Eskerrik asko. Igo, Andereño. Frankfurtetik zatozte agian, jauna? Lagunak dituzue Dorflin, ala? Ez ba, nik ez daukat inor, baina... Herria ikusten da iritsi gara, Dorflira! Ai!
Iritsi gara, etxan gaude! Kontuz, esertzaitez, zer hori egingo Minartu duzu, Sebastian? Ez dut minik hartu. Kontuz ibili behar duzu. Begira, Sebastian, Elizako kanpandorrea. Aitonaren etxola hangoian dago, mendi hartan. Hemendik ez da ikusten. Hangoian? Orduan bide luzea dugu oraindik, ezta? Jakina, oraintxe gogoratu zait, zu Alpeetako zaharraren biloba zara okerrezpanago. Ze izen duzu? Heidi, Hori da, Heidi. Frankfurtera joan zinela entzun nuen gizona beraz baten alabarekin bizitzera. Egia bada zergatik itzuli zara, ez zinen gustura bizian, ala? bai, baina nik nahiago dut hemen bizi aitonarekin. Alpeetako zaharrarekin? Bai? Ah, arre! Ezagutzen duzu nire aitona, jauna? Bai horixe. Ogi erosten zidan egun batean aserretu ginen arte, izugarrizkoa izan zen. Aserretu? Bai, baina ez dio axola. Aspaldi gertatu zen. Ze moduz dago aitona? Ondo, oso ondo dago, baina gero eta genio txarragoa duela diote. Genio txarra? Hori ez da egia, aitona oso ona da, ez duzu uste? Bai, noski. Ah, elurtxoren etxea da hori. Ze moduz ote dago? Elurtxo? Zure laguna da? Bai, oso ontz polita da. Asko maite dut. Hauntza? Aiene. Iritsi gara? Mila esker, jauna. Ai, iturria! Ez da bat ere aldatu. Mila esker gu honaino ekartzeagatik. Ez horregatik. Tori, hemen duzu. Mil esker. Eta egidazu beste mesede bat. Ezagutzen duzu herrian Heidi aitonaren etxolaraino eraman dezake inor? Ez da beharrezko badakit bidea. Bakarrik joango naiz. Gordeko didazu maleta? Hau da? Aitona etorriko da bila gero. Zaharra? Bueno... Agur, Sebastian, ni banoa. Itxeron, Andereño. Zer? Andereño, inoiz mendietan bizitzeaz aspertzen bazara, itzuli guregana, entzun? Eskerrik asko, Sebastian. Baina ez dut uste inoiz aspertuko naizenik. Hemen bizi nahi dut nik beti. Esaiozu Clarari ez dudala astuko eta zain egongo naizela. Ziur nago etorriko dela. Agur, Sebastian! Lasai, Andereño, esango diot. Agur! Agur, Andereño! Etzen hori Heidi? Aizu, Heidi zara, ez da? Ze moduz? Frankfurtetik itzuli altzara. Bai, Andrea! Hori soinekoa! Eta kapela! Oporretan etorriko zen, iriko Andereño finoietakoa ematen du. Ze esangote du zaharrak? Gero eta zakarrago ibilian eska joan zenetik, hau zabalik eldituko da. Kaixo, txoriak!
Belarrak ez da ireki. Oh! Nire jarraika gaiztotxo! Oh, ai! Pelloren etxea, Amona! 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 Nor da? Nor da? Heidi bakarrik sartzen zen horrela zalapartaka. Amona! Amona! Ni naiz Heidi! Itzuli naiz, Amona! Heidi! Amona! Ai! Amona! Bai, Heidi zara, zure hilea da ondo ezagutzen dut, baina Heidi zara benetan. Bai, neu naiz, Amona! Jainkoarren, egia da itzuli zarela, hau poza, Heidi. Heidi. Amona, ez egin negar. Itzuli naiz hemen nago, enez gehiago joango. Egunero ikusiko nauzu. Entzun gauza bat ekarri dut zuretzat. Heidi. Amona, badakizu zer den hau? Ogi zuria, ogiko gorrik ez jateko oso gozoa da ikusiko duzu. Pozik nago, pikun-pikuina da eta usain gozoa du. Heidi neska zintzoa zara, nitaz gogoratu zara. Amona, ez duzu pixka bat jango? Oraintxe bertan. Gozoa dago? Bai, gozoa, biguina eta gozoa da. Askoz ere gehiago ekarri ditut. Tori, Zenba. gehiago ditut. Heidi, asko eskertzen dizut. Eskerrik asko zure opariagatik, baina nire pozik handiena da zeu etortzea eta betiko gurekin gelditzea. Zure falta asko sentitu dut, Heidi txikia. Nor etorri da? Kaixo izeba, Bridget! Heidi? Ikusi duzu, Bridget, etxera itzuli da. Kaixo, Heidi, ez zaitut ezagutu ia. Soineko ederra daramazu. Amonak ikusiko bazintu. Ez duzu lehengoa ematen. Ara, zurea dau? Tira, jantzi, kapela jantzita ikusi nahi zaitut. Ez dut jantzi nahi, opari egiten dizut izeba. Zer? Nik ez dut inoiz olako kapela ederrik izan. Zeuretzat ba! Heidi, zer zabiltza? Hau ez dut behar. Zergatik ez, oso polita data. Ez dut behar. Horrela itzuliko nahi zaitunaren etxolara. Bestela nau ezagutuko. Zuke nauzu ezagutu sartzerakoan, ezta? Bano, amonatxo. Tira, agur. Heidi, hitzemaidazu laster etorriko zarela hitzeman. Bai, Agur, Heidi. agur izeba, Bridget. Zaharra oso triste egonda Heidi hemen joan zenetik. Oso pozik jarriko da ikusten duenean. Pozik ikusiko nukearen aurpegia.
idazu, haizeak esaten duena, aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Heidi! Aitona! Aitona! Itzuli naiz! Heidi! Zuzara, Heidi! Aitona! Txiki!ハイジは初めてアルムの山へ来た時の姿でおじいさんのもとへ帰ってきました。初めはあっけに取られていたおじいさんも事情がわかるとハイジをしっかり抱きしめ温かく迎え入れてやるのでした。山から帰ってきたペーターやヤギたちも大喜びです。すっかり嬉しくなったハイジはおじいさんと一緒に干し草のベッドを作りながらまた始まる楽しい山での生活に心を弾ませるのでした。次回はアルムの星空、お楽しみにね。Ondoan. Diola bat, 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 diola bat,